Marilurdes Aranburu, Aranburu Mendizabal. Beizaman jaio zinen, 1911 urtean. 13 de febrero, 13. Lehenengo alaba izan zinen, Bai. gero ama, eta gaur egun amona ere bai. Amona. Eta zure bizitzako urte asko eta asko emagin lanetan eman dituzu. Bai. Emakumeek etxetik kanpora lan egitea oso normala edo oso ohikoa ezen garai baten gainea izan zen. Orduan ez, Emakume ausarta izan zinen? Garai hartan? Bueno, bai. Moldeak apurtu zenituen pixka bat. Bai. Nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa, Beizaman, Marilurdes? Beizaman. Bueno, ni Beizaman, behatzi urte arte hola, eta gero ja jetxe ginen Urrustila, Eta gero Urrustilik Azpeitira, eta ni nire bizimodua Azpeitin. Ze edukazio jaso zenuten zuek etxean? Zuren gurasoak oso zorrotzak ziren zurekin? Ez, gu muy religiosos. Muy religiosos. Gure etxen errezaitu errezatze zan. Gauero. Eta igual baneuzken anai batzu, Jose Mari sobre todo, xirikatzezun beste anaia. Eta azkenen kobratzezun, haiten kaskarrikoa o lo que sea, el que no tenía culpa. Bestela gu etxen, buenos retiros, zer esango izut, no tuve yo ninguna queja. Zure haurtzaroa hitz egiten ari gara eta aipatu beharra dago gerra garaiak ere bizitzea tokatu zitzaizula, oso umea izango zinen zu garai hartan, baina badakit oroitzapenik badaukazula. Ni badaki gerra zer dan. Nola kuarton sartzen ginen eta koltsoia jartzen zuen, nera etxezanak eta lehiotan, para no pasar las balas. O bestela, plazan zeuen suterraneo bat, eta han iskutatzen ginen herriko umedanak. Osea que... Beldurra pasa zenuten? Bai. Pasau. Eta behin pasatze zanen, akordatzen naiz Felipek esatezula. Ya está, eskutatu da, ala erten. Guk gerra denboran esatizut. Nire atxezanak gozeik ez gendun pasau. Baserritatik beti maten ziren baserriko ogile. Zure aita izan ere medikua zan garai hartan. Guk ez gendun gozei pasau. Aizu, urteaietan, Eta, bueno, zer esango izut. Poliki, ume garaiura atzen gelditu zen eta gazteagotzen... Ja, pues, eskolan. Hori da. Aizu, eskolan, da eskolatiken, pues, neko aitek esan zuen, zehose. Aita izan zen pixkat animatu zintuena ikasketak egitera. Bai, dana eman zion zehose. Lehenengo ikasketak Donostin egin zenituen. Donostin. Nola izan zien urte haiek? Nola izan zien urte haiek? A ber, osabat da izeban etxea junitzen, haiten anaia eta etzekoen familik. Eta nitia Juanitakin da tio Andresekin. Donostin lana da gero juntatzen ditzen, etzin kobrau ez da sentimo bate ezakei. Aizu, jaten ematen zien eta loiteko tokile, baina gero beste batek igual etzu ningo. Ikasi eta lan batera egin zen Donostin, ezta? Orduan, pues, lan egiten zen duen, eta en la maternidad han bertan Don Alfonso Ugalde zan el director, da harrek ematen ziun eskolak, klasek. Da gero, harre preparau, da jute ginen Valentzira. Esaminatzea, o Valladolizea. Baina bestela lana, eta ikasi en la maternidad, estaba en Ategorrieta, al principio, al lado de la clínica de San Ignacio, en aquellos años. Y nada, yo no me quejaba, he tenido esa suerte, vocación, lo demás no se puede.
Bokaziozkoa izan zen Bai. orduan zurea. Bai. Aitagantik Aitagatik jasotakoa. eta gero, pues, lo demás no se puede hacer, Ez gendun sentimoike kobratzen. Nada. Ikasi eta lana ite gendun. Bueno, esan beharra dago pixkat kokatzeko, garai hartan ospitalirik etzegoela Etzeuen, hemen etzeuen ezerre. Zeo ze berbal nun, o apuro bat, irure el taxista, Jesus hiltzan, asko lagundu zien, ni beti behakin. Donostira eramaten zen ditu. Donostira emateko, eta junber balimanun agina, pues, izukitzaino, taxi zen juten nitzen. Jesusekin. Da Jesusek, antxe etxoite zien, nik aginetik partoa bukau, da, osea, que... Zekaro, erditzeak etxeetan hartatzen zian, Bai. etxeetan egiten zan zu, etxez etxe juten zinen. Etxez, eta zemat txabola, con derecho a cocina. Jaizkibel damen bazien, bueno, hasta 6 y 7 familias. Lehengo ganbarak, haizu, pasilloa, eta aldamenetan habitazioak. Zan, oian, atea. Pizketa aurreagon, lo mismo. Behan habitazioe hoi izetezan, da atea. Da gero, al fondo, sukalde bat, zua. Han jatordu gite zituen, y nada más, alkarri laguntzen zien, hemen kanpotik etorri zan, nola zeren elosi, eta bueno, hemengo baserrik nola, haizu, ganbarak eta dana zeren, Kanpotik lan egitera etorri zien, jendez bete eta ulertzen dut. Orbegozonea, eta aurrena beak etortzen zien, eta gero bere familiek hartzezun. Ze urtetan etorri zinen 51. Zumarragara? 51. Bai, inbernitun, 22 años, sí, 22 urte. 22 urtekin etorri zinen. Bai. Eta alokairuko logela batean jarri zinen bizitzen zu ere orduan. Bai, arriba de Osinalde, jarri nintzen modista batekin. Emagin bezala zenbat urte inzenun lan? Jubilado arte, me jubile, gero bakizu torri zan honea residentzia. Eta Arbuluk, alkatek esan zien nahi Lourdes. Ahora tienes que subir arriba, no? Garai hartan oso normala zen emakumek lan egitea, baina behin ezkonduta lan utzi eta... Bai, ni segiu inu. Vocación hace falta. Lo demás no se puede. Jaietan da, prepara igual plaira juteko, da igual estazioa jun, urola, igual te venía alguien y me decía, esta la mujer, no, ha roto aguas o esto o lo otro. Aipatu dugu elkarrizketa guztian zehar, bueno, 100 ume mundura ekartzen lagundu dezula, baina zure umeen jaiotzak hiru seme alaba eduki dituzu. Hiru zarrenaz gorra izenun. Nahi ume hori ikarri zinen habitazioa. Ay, por el hijo mayor, por José Manuel, que es ese que está ahí. Oye. Down sindromearekin jaio zan zure lehenengo semea. Bai, la cara y todo ya me di cuenta. Eta negar asko egin zenuen. Negar inun, al principio negar inun. Gero bigarrena azaldu zan Ignacio Mari, no tuve problemas. Y no me hubiera importado, hubiera aceptado también un segundo, o sea que, da gero, alaba, hirugarrena. Bien. Amatasunak nolabait aldatu zintuen zuri pertsona bezala, nola bizi izan zenun amatasuna, zure amatasuna? Nire amatasuna ni ondo eta gustoa. Aukituten neskazien, bueno, jatorrak, osea que ni neuken konfiantza dana behakin. Eta umea, por ejemplo, José Manuel pixka gaixotzen bali bazan, azpeititik etortzen zan, nire ama nunca me dejaban sola, o Ignacio ama. Da igual hilabete itezun, José Manuel, el mayor del síndrome Down, ese unió a toda la familia. ¿Qué te voy a decir más? A mí no me ha faltado ayuda. Zure bizitza profesionaletik, lanbidetik, zer da jaso dezun gauzaik onena? O rekuerdoik onena? Onena, ayudar al prójimo.
Eta zerbait txarra bizi izan dezu zure lanean, momentu Pues txarra nire gogoratzen lanean, dituzu? pues eso, pues mira, pues behin tokatu zaten etorri nintzen etxea, jetxi nintzen etxea, y el aviso. Arriba, Algaricano, ay. Cuando llegue la mujer, se había muerto. 2 he tenido en mi profesión y es muy duro, pero no es mi culpa, se presentan así. En general, gehatzen nintzen behakin, eta konturatzen nintzen, oin mina daukuz, ahora tienes dolor. Porque era mucha gente de fuera, tienes dolor ahora, y le ponía la mano y yo me daba cuenta que la contracción era fuerte. Eso, se pasaba. Y solía estar al lado, o haciendo punto, leyendo nunca, más bien haciendo punto y hablando con ella en la habitación, porque orduan etzin ibiltzen jekita pasiran a la cama. Y todo el tiempo en la cama, y se hacía largo, pero nunca les he dejado solas, nunca. Txabolak aipatu dituzu behin baino gehiagotan, Bai, txabolak. eta ni bezalako generazioetan bizitzea tokatu zaigun hoi, ez ditugu txabola horiek Ez ezagutu. dituzu ezautu. Non zeuden eta... Izukitza juntzaitez, Jaizkibel, beti gora, Aginaga. Txabolak, pues, bueno, txabolak, ez txabola oaingo un poco más, txabolak esaten diet. Eta ze jende mota bizi izan txabola haietan? Ze jendea, kanpotik etorri zana? Jende gazti kanpotik etorri zana, eta Orbegozo noen egiten zuen lana, Orbegozo, da Irimo, Izarralde también, y Patricio también. Todo esto yo no conocí. Zumarra etorri, hau dana mendile zan, empezando por las casas de Esteban Orbegozo. Grupo Legazpi no existía, eran las huertas de los hermanos. Oain, pixkat atzera begiratuta eta zure bizitzaren errepasoa egin degula, nolako bizimodu aukidezula esango zunuke Mari Lourdes? Nik ona. Porque neuken bokazioa eta jangoiko ezkerrak fedea. Lo demás igual no. Bueno, elkarrezketan zehar aipatu dugu, une gogorrak bizitzea tokatu zitzaizula, sufrimendua ere egondala zure bizitzan, Bai. eta hau dena pasatuta gero, gaur egun derrigorren galdetu beharra daukagu. Pentsatuko altzenuke mundu mailako pandemia bat bizitzea tokatuko zitzaizula koronavirus bitxosozko honekin? Pues no. Eta nola bizi dezu? Zerbaitetan eragin dizu zure gaur egungo bizitzan? No. No te puedo explicar, no. Bildurrik ez zaizu sartu kalera ateratzeko edo... Ja urte asko dauzket. Ni erte naiz kalea hecho todo. No. Confío lo que Dios quiera y punto, acepto todo. Zure lanbideagatik omenaldi asko jaso dituzu edo rekonozimendu asko jaso dituzu. Pues dana posten dizut, oye, pues les agradezco a los dos pueblos lo que han hecho. Errekonozimendu guztietatik ilusio handiena egin dizuren bat badaukazu, ala denak berdin eskertu dituzu? No puedo, esto me ha hecho más, no. Yo me ha dado Zumárraga, mi trabajo, oye, me ha dado mucha vida, me ha dado, no me puedo quejar, no te puedo decir, pues esto me hubiera gustado, aquello no, con vocación, y eso he tenido, y eso me ha ayudado. Lo demás no se puede.